Eskuak. Eskuak hozten ari zaizkigu. Te kikararen jiran jartzen ditut, berotu dakizkidan, odola esnatu dadin. Gure amonak katilu jiran jartzen zituen eta tea berotzen zuen. Miresten dut eskuak erabiltzen dakien jendea. Eskuekin behatzen duena, eskuekin entzuten duena, eskuekin ulertzen. Edozein objektu, izan bizikleta bat, izan ordulari bat, piezaz pieza desmuntatzen eta muntatzen duena. YouTubeko tutorial bat begiratu gabe, begiak itxita, esku hutsez. Miresten dut abilezia manuala duen jendea. Itsuek brailea bezala irakurtzen dute gauzen logika ezkutua. Eta idaztea holako zerbait da niretzat. Gauzen logika ezkutuaren bila abiatzeko modu bat. Eta askotan aurkitu gabe itzultzea, baina ibilaldi eder bat egin eta gero. Maite dut hitzen musika eta erliebea eta denbora. Eta oroz gainetik maite dut eskuz idaztea. Eskuz idatziz ideia bat harremanean sartzen da materiarekin. Errealitatea ukitzen hasten da, lur hartzen. Eta zimurrak agertzen zaizkio. Eta zirrimarrak. Eta zirriborro hori zure pentsamentuaren kutxa beltza da. Niretzat ahalegin kaligrafikoa da proposamen poetiko edo politiko denen oinarria. Zuk beste inork ulertzen ez duen paper zimur bat. Sekula ordenagailura iritsi gabea. Eta egun batean armairu zoko batean ustekabean aurkituko duzuna. Eta orduan zure genialidadearen autopsia egingo duzu. Eta ohartuko zara zuzentzat zenituenak oker zeudela. Eta okertzat zenituenak beharbada zuzen. Zerbait idaztea eta handik denborara berriz irakurtzea beti da ariketa kiropraktiko bat. Eta orain, kiropraktika ere roboten eskuetan gelditzear denean, nik inoiz baino gehiago maite dut eskuz idaztea. Eskuz idazteak badu erritmo bat, pausa bat, pentsamentuari laguntzen diona. Pelikula bati abiadura jaistea bezala da. Detaile batzuetan kontzentratzen laguntzen du, eta aldi berean, berak zaramatza bere hitzezko korapiloan. Idaztea eskulan bat da niretzat, ideien artisautza. Nik nekez pentsatzen dut ibilian, are nekezago eztabaida baten erdian, dialektika giroan. Nik pentsatzeko bakardade pixka bat behar dut, isiltasuna eta paper bat begipean.